2024ko ondarearen Europako jardunaldiak, kulturaren bideak. Gipuzkoa topaketen, trukeen eta bideen lurraldea. Aspaldiko garaietatik gure bideak, lehorrekoak eta itsasokoak urrezpakoitzarekin kulturaldatze zuten merkatari, erromes eta esploratzaileen joan etorriaren lekuak izan dira. Gipuzkoa zeharkatzen zuten ibilbide komertzialek, salgaiak ez ezik, ideiak eta tradizioak ere garraiatzen zituzten. Kultura trukeak lanbide berriak ekarri zituen. Lanbide eta ibilbide hauek Gipuzkoaren ondarea aberastu zuten, bere mugetatik haratago eramanez. Gipuzkoaren herri bakoitza gure lurraldearen historiaren lekua da. Eliza handien txuetatik hasi eta defentsadore sendoetaraino itsasargiak, gure santuegiak, herri bakoitza iragan ziragarri baten lekuko da, trukez eta konexioz bete da. Baina egiturek ez dute gure historia bakarri gordetzen. Kondairak, jaiak eta tradizioak dira gure ondarearen arima bizia. Urrian, enjardura baino gehiago egingo dira Gipuzkoan, kultura bestetik bizitzeko. Aurten, ondarearen Europako jardunaldietan, bisita gidatuen, hitzaldien eta tailerren bidez zerkatuko ditugu bide horiek. Batzen gaituen bidaia, gure kulturaren aniztasuna eta batasuna ospatzeko. Egin bat gure herentzia kulturalaren ospakizun honekin.